Hona hemen Fundación Onzeren Por Talento Digital Esenciales programa zure trebetasun digitalak hobe ditzasun. Ordenagailua hobeto erabiltzen ikasi nahi duzu? Hasi oraintxe bertan kudeaketa pertsonal digitala, menderatu tresna bulegotikoak ikastaroarekin. Desgaitasunen bat duten pertsonei bideratutako ikastaro presentziala. 8 orduko ikastaro honetan, zure produktibitatea hobetuko duten eta lan aukera berriak ekarriko dizkizuten tresna bulegotikoak erabiltzen ikasiko duzu. Posta elektronikoko kontuen konfiguraziotik, testu dokumentuen eta grafikoak dituzten kalkulu horrien sorkuntzara. Ikastaro honetan, mundu digitalean nabarmentzeko behar duzun guztia ikasiko duzu. Hona hemen ikastaroaren edukiak. Posta elektronikoa ordenagailuan kudeatzea. Testu tratamenduko programak oinarri mailan erabiltzea. Eta kalkulu horria oinarri mailan maneiatzea. Ikastaro honi esker, gehien eskatzen diren tresnak menderatzeaz gain, zure gertuko etorkizuneko lanerako trebetasun praktikoak ere garatuko dituzu. Hobetu zure trebetasun digitalak ikastaro honi esker. Kudeaketa pertsonal digitala, menderatu tresna bulegotikoak. Emantzazu izena. Deitu 9-1-3-2-7-6060 telefono zenbakira eta izan zaitez gizarte konektatu eta inklusiboagorako aldaketaren parte. Red.esek sustatutako Generación D ekimeneko jarduketa. Fundación Onzeren laguntzarekin. Honek finantzatua. Espainiako gobernua berreskuratze planaren Europar Batasunaren Next Generation funtsen bidez.